Txekia egingo dugu. Titula da Apo Busket. Eta zuek notxo zarete? Bueno, aziko gara, ea gustatzen zaizuen. Eta gustatzen bazaizuen txaloak eman, gero, Itxo, basora jau zen, peretzikoak hartzera, baina konturatu zen, zudura txarto zeukala, eta ez zuen anasatuan. Menua aldatuko du. Hartuko ditu gaztari. Baina bat-batean, ile bat argitxoren ondoan agertu zen eta esan zion. Venga, esan. Zergatik zaude nire leguzua etorri delako, Apo Puskertia. Puskerrak botatzen ditu denbora osoan. Baina ikela guztia, nola zaudete? Horpegi? Txarra! Venga, esan. Daniela, esan. Ezin dugu pasar! Apo Puskertia. Diskutatu zen. Venga. Eta Apo. Ondo. Venga, esan. Aitortxu, zergatik ez duzu inozen? Zergatik ez duzu disegin. Zudurra daukadala. Daukadala, txarto, bai. Baina... Oso. Bai. Oso? Oso, azere zeudea. Bai, venga, esan argitxo, zu galdetu. Bai, barkatu, hemen daudekela, baina hemen behar duzu publikoa, ez niri, publikoari begira, venga. Aigelak, a ber, nola egiten duzue? Venga, argitxo, galdetu zu. Zergatik zaudete? Zergatik zaudete azerri. Esan? Etortzen direla. Maletak prestatzen. Ari ziren. bai, etxean pizkat karramarroak. Baina pillo horpegia aizerre begira. Ipuina da horrela, begira karramarroak. Ikusten? Hau dira karramarroak, Venga, eta zu ezer zango duzue. Hemendik aurrera. Hau gurea da. Alde berdi guztio. Oso, begira, ikusten. Zatu diozue. Aztu zaigu. Venga, nik egiko dut. Venga, etorri argitxo. Karramarro gorria. Venga, kontatu zuko, Baina apoa. Ezin zuen aguantatu gehiago eta Puskerrera historia botatu zuen. Eta zuek? Venga, eta orain dira guztia, zer esaten diote apori? Venga, Puskerrak botatzen zituenean, burbuilak ateratzen ziren. Baina orain guztiak bizi dira Bizi dira, pozik. Venga, gustatu zaizu?